Aingeru Astui, Bermeoko Jarduneko Kultura Zinegotziak, Emilio Ormaetxebarria, Izaro Bikers taldeko presidenteak eta Zigor Zaziain, Izaro Bikers taldeko ordezkariak urrenez urren, ekainaren 14an, 15ean eta 16ean asteburu honetan burujabetasun zelaian Bermeon ospatuko den Magurioz motorzaleen topaketa aurkeztu dute. Aurten 10 urte beteko ditu motorren eta motorzaleen konzentrazioak. Bertan, motor ibilbidea izango da Emilio Zamora Estundman entzutetzuaren erakustaldia, Axotz eta Mojinos Eskoziozen musika eta anaitasun baskaria besteak beste. Barriro gatoz, ekaineko zita tradizional bategaz, ja 10. edizinu da, gure Izaro Bikersek antolatuten dauen Magurioz konzentrazioa, motorrana, eta esango da, orain datorren asteburuen, ekainek 14, 15 eta 16 Betikulez, motorran konzentrazio da, bai beran helburuetakoz, gero egongo dizkontzertuek, DJzek, ekitaldi batzuk hor Stuntmananak eta bar, eta hori informazioa hemen Emiliok emongo dau, eurek antolatuten dabilez nipaino asko beto dakizi ezelan dizen orduek, inskrizioek, jatorduek, aktuazioek eta horre gauze guztiz. Hil honetan, datorren asteburuen, 14-15, ukingu geure jaize, ez da buen etorri, etor dizela, antrak, txikizek, zarrak, danak. Da, asko gara, hilin 14, barikue. Barikuen geuzan dirik ez da oten, ze, jenti etortzen da, apunteteko, betikue beraka sopie mongotzagu danari, nahi duenak etorri. Gero, zeuretzako bai? Gozo. Bai. Da gero zapatu 15, hori dago izkrezinue, 20 euro kostaten da izkrezinue, asteburu guztireko, da zapatuko guardize, afarize, da domekako eguardize. Nahi duenak egun bete apunte bakarri, da 9 euro. Aktuazio gukin duz, bertan zapatu narratzaldien Estundmana, Emilio Zamora, ondo dago. Gero gebuien afari guztien, ondo da Axotz. Axotz. Bai, dago da telonero modeu, gero jaian dizenelako, txandizena, Mojinos. Mojinos esko da gitzu bera, zer da, amaiketan, geok amaiketan, da nahi duenak etorri, ongo dire dantzondan, antoazinue, uste dut, deporen dago degula zapatue, uste dut. Da gero domekan, domekane, rute txubetau, parkatu, astun jast. Zapatun be rute bat hau, amaiketan erdiztatik ordu bat erdiztara, da gero ruti amaitxuten danin baskari zengo. Da domekan, bardin, rute bat ongo da, ordu bete tardikue, horren hostien, eguerdize, da gero sorteo bate, jentik emoten dauzkun geusek, nahi duenak. Bai, antolatute dau, familie guztireko eta disfruteteko bizi lagune guztizeuk aldaniko bien, nahi bakarrik. Da, ekaintzak antolatuten diez, danari begire, putxu bete familie guztireko, gaztiek, musikek eta kontzertue normala dalez gaztientzako edo, edade normala antzako edo. Bai, ekitaldi guztiz eta hauze programatute begitzi gora bera badanuntzako. Da, hauri. Gero, Urdaibai komarki erakustie bizitale guztiri, horretarako itzen du, hau batxarra. Hau konzentrazioa, eure labur esplike daude, Mojinos Eskozioz talde segun da, eta El Sevilla ikusteko eta aukerie, egongo da hor.
Da, nik bai esan bidot, bueno, talde hau, ja, 11 urte da sortu dana, 10 edizioin zeuden maguriozena, bai, taldiek urte bete gehi zeudako, eta dala talde bat, sortu zana, motor zaletasun zabalduteko, bai ez horretarako bakarrik. Ekintze solidaizo askotarako, eta beste talde batzukaz euren ekimenatan lagunduteko bai. Hor ikusten duz, ez dakitze, ziklisten karrera bapadauen, edo arraina sokan, edo triatloie dauenien, edo gabonatan jostaiuk batzien, gero ume bihartzuen ari bihar bada oparituteko, holako, ez da, martxatan bai, ez da, demikuko martxatan da zarezari parte. Hainbete ekimenetan beti egoten dian lagunduteko, bai municipalai edo bai antolatzaileei, dana hobeto junde izen. Orduen, hortik mandatin ipentzen danak eskartu gitzagule, horrek biharrak itzen dauina, musutruk esaten dalez. Eta, eurek esan dauilez, hemen dauz hainbete ekimen, asteburureko, adin guztietako jentintzako, ze horrek estunmanak ikusti eta horrek umiei dabe asko guztien datzoie, ganera estunmana bermien etorten dana, ni pentsatzen dut estatutik famatuena esango dela, espezialisti da ganera bera pelikuletan da olako gauzekitzen, eta ez zito handiz jokitzen da. Da gero, konzertuk esan duzenak eta, bihar bada beste publiko batentzako esango die, motorrak ikustie danantzako da, osea, han goizerik gauera dauelez, ez dago handi buelta bat emon, bakotza beraku dauen orduen.